Egunon. Egunon. Zure aberek Eusko Labela daukatela ikusi dugu. Bai, ala da, bai. Egia ote den ziurtetu nahi dugu. Zatzaizki. Gatzaio. Polizia linguistikoa. Arazoik ez. Produktu ekologiko zelikatzeit eta nekazaritza ziurtagiriare hemen daket. Jo. Ez hostia. Zure behiak entzun ditugu. Eta mu egiten dutela ohartu gara. Behi euskaldun batek murru egiten du. Sekula ez mu. Eta zure txerriak? Ok, baratzeko arbik eta basoko eskurra jaten juzte. Dieta politia. Eta zer esaten dute? Txerriek, Txerri euskaldun batek kurrin egiten du. Aizu, eta zure olioek. izetzekia, pa. Pio. Txio. Edo naparrak badira, txirru. Iparraldean txirri. Agapostu. Eta zure ardiek? Nintzen naute. Ez da, pa. Ba! Eta Idiazabalgo gazta saltzeko muturra daukazu. Zure hartalde osoak. Bekereka! Esan arte, ezin duzu gaztarik saldu. Eta ariak daraman zintzarri hori ere aldatu egin beharko diozu. Zertatu zaio, bazintzarriai. Tolon esaten du. Eta dilindalan esan beharko luke. Eusko Labela berreskuratzeko, zure abereak euskaltegira eraman beharko dituzu. Urtebeteko epea daukate PL2 ateratzen. Bide batez, ez dugu zure txakurra ikusi. Euskalduna da? Jakina. Eta? Nola egiten du? Ba, Zaunk! Eta non dago? Ez da hit? Horratzean daukazu? Ez. Txakurtxo! Txakurra, etorri! Mendi! Ia nahi isilik bestela jata txikitu ingo hau, taitu! Beraz, guau. Kontsumitzaile, kontuz jaten duzunarekin. Eta supermerkatuan, exigitu Eusko Abereen ziurtagiria.